Kaixo, egunon, gaurko klasearekin hasiko gara eta gaur saiatuko gara argiaren gaia amaitzen. Bueno, amaitzen edo behintzat alderdirik garrantzitsuenak lantzen. Aurreko ostiralean egon ginen argiaren ezaugarri batzuk lantzen. Zerbait landu genduen argiari buruz, zer zen argia. Eta gero argiari zer gertatzen zitzaion. Horretarako aurreko saioan testu liburuetako ariketatxo batzuk egon ginean komentatzen, batzuetan difuso xamarra diala ariketa horiek, idatzi argiaren ezaugarriak, orokorregia da. Agian ona da ikaslei galdera irekiak planteatzea, ikaslek galdera horien galdera hori buruzko hausnarketa, erreflexioa egiteko. Eta gero daude beste galdera batzuk zehatzagoak, bigarrena azaldu ispiluan zer ikusten den, hirugarrena argazki bat, zer dago, lau lente edo lehiarretan baze gertatzen dan, bueno, pixka bat hor testu liburuetan. Eta argiari buruz aurre ezagutza asko daude. Adibidez, argia nun dago. Argia nun dago, argia dago, bueno, galdera neko kuriosoa da, argia nun dagoen. Guk egiten duguna da argia pertzibitu. Guk dauzkagu organo batzuk, eta organo hauekin guk argia pertzibitu egiten dugu. Argia gure begietara iristen da, non baitetikan. Eta gure begiak oso sentikorrak dira. Gure begiek ezin dute argia zuzenean jaso, bestela begiak, begian dagoen erretina, erre egingo litzateke. Eta ikus galdu egingo genduke. Orduan guk jasotzen dugun argia ez da argi zuzena, baizik eta guk beste zerbait jasotzen dugu. Lehenengo puntua, argi iturriak. Askotan pentsatzen dugu, eguzkia, konforme, eguzkia. Eguzkia ez da bizituna. Eguzkia izar bada. Eguzkia unibertsoan dago. Eguzkian prozesu nuklearra gertatzen dira, fusio nuklearra gertatzen da. Energia asko askatzen da eguzkitik, eta energia hori lurrera iristen da. Iristen den energia, zatitxo bat ikuskorra da. Zatitxo bat ikusi egiten dugu, hori da argia, baina beste zati bat ezin dugu ikusi. Beraz, argia da ikusten duguna. Eta energia, argia edo erradiazio elektromagnetikoarekin loturiko energia, guk ikusteko zatitxo bat erabiltzen dugu. Ez dugu dendena ikusmenarekin erlazionatzen, mikrouinak, irrati uinak, ultravioletaren zati handi bat, edo iaia osotasunen ultravioleta, X izpiak, horiek argia bezala erradiazio elektromagnetikoak dira, baina ezin ditugu ikusi. Argia da zatitxo txiki bat ikusten duguna. Bueno, ikusteko erabiltzen duguna, hobeto esan da. Zeren guk argia zuzenen ez dugu ikusten, guk ikusten dugu beste zerbait. Guk objektuak ikusten ditugu. Bueno, orduan, argia eguzkian sortu egiten da, baina argia modu naturalean sortzen da bateri bizidunetan. Beraz, modu naturalean dauzkagu bizigabeak eta bizidunak. Bizigabea adibidez, tximista adibidez, eguzkia, izarrak, bizidunak, animaliak, aurreko saioan hor zerrendatxo bat erakusten izuen, eta zerrendatxo horretan hor animalien zerrenda bat bajartzen izuen. Ipurtargia, eskorpioia, fitoplanktona, txipiroiak, arrain, linterna, seguru beste arraiak ere badaudela. Marmokak, arrak, ontxoak, luziferina da hor sustantzia bat, bioargitasuna sortzen duena,
beraz hor sustantzia horrekin, luziferina sustantziarekin, ba argia sortu egiten dute. Animaliek sortzen duten argiari argi hotza deitzen zaio, argia. Bueno, zer gehiago? Batzutan testu liburuetan, edo liburuetan, argi iturri sekundario hitza agertzen da, hori aurreko astean komentatzen nintzen, niri zait bat ere gustatzen, argi iturri sekundarioa. Ez dialako argi iturriak. Ilargia, argi iturri sekundarioa, bueno, baina ilargiak ez dauka argirik. Beraz, argi iturria esatea dela, ilargia, ilargiak egiten, ilargian beste zerbait gertatu egiten da. Zergatik ikusten ditugu objektuak, eta hau da klabea. Objektuak ikusten ditugu, argia sortu egiten delako, dauzkagulako argi iturriak, baina guk ikusi egiten dugu ez argi hau zuzenean iristen delako. Argia ez da zuzenean iristen, ez. Argia ez da zuzenean iristen. Argia, argi iturritikan, objektuetara iristen da. Objektuetara iristen da. Adibidez, ilargia. Ilargira, ilargira, argia iritsi egiten da. Eta argia islatu egiten da. Orduan, zer ikusten dugu? Guk ikusten duguna, gure begien bitartez, gure percepzio organoren bitartez, guk islatutakoa ikusten dugu. Islatzen den argia. Guk erreflejatutako argia ikusten dugu. Eta hau da klabea. Guk objektuak ikusi egiten ditugu, argia islatu egiten delako. Argia objektoren batean islatzen ez bada, guk objektu hori ez dugu ikusten. Hori da, gai honetako ideia nagusi bat. Eta zuek lehen hezkuntzako ikasgelan ikaslekin landu behar dezutena. Mahai baten gainean jarri objektu batzuk. Guk zergatik ikusten ditugu objektu horiek. Eta konklusio izan behar du, islatu egiten delako. Guk ikasgelan ikaslekin gaude. Guk ikasgelan fluorescente batzuk, argi batzuk dauzkagu. Argia itzaltzen badugu ez da zertxore islatzen. Bueno, argia sar daiteke leioetatikan. Guk gela erabat itxita eukiko bagenu, argirik gabe ez genuk ezer ikusiko. Ez delako ezer islatzen. Ez dago argirik, ez badago argirik, zinezkoa da islatzea. Argia pizten badugu, guk fluorescenteko argia gure begietara, edo lanparako argia gure begietara iristen da, baina arriskutsua da guk argia zuzenean begiratzea. Begia ondatu egin daiteke delako. Beraz, segurtasun araua argira zuzenean ez da begiratu behar. Begiak kalteak izan ditzake delako. Ordan guk zer ikusten dugu arriskurik gabe, ba guk ikusten duguna da islatutako argia. Eta mahai gainean objektuak ipini baditu zuten, seguru asko objektu horiek ikasgelan lehen hezkuntzako ikasleekin ikaslek esango dute objektu horien kolorea ezberdina da. Bueno, hor daukagu objektuen objektuekin loturiko ideia bat. Baina da guk ikusten duguna. Guk ikusi egiten ditugu koloreak. Hau da, gure begietara iristen dira koloreak. Hori da guk ikusi egiten duguna. Eta guk ikusi egiten dugu zerbait. Bueno, orain egingo dugu salto txiki bat. Pasatuko gara beste PowerPoint batetara. Hor badago PowerPoint bat, bueno, PowerPoint, PDF bat, hobeto esan da, iru-iru argia izenekoa. Iru-iru argia izeneko dokumento bat dago. Dokumento horretan, aurrera joango gara, lehendabizi irudi honetara.